lehenengo eta behin dietak jasoko dituzte, lehenengo 3 sailkatuetan sartu ez dienak. Dantzatu daben ordenan aipatuko ditut, hau ez da geratu zaten ordena baizik eta dantzatu dozuen ordena. Aurrera ba, Diego Duran eta Eneritz Banzizidor, Barakaldo eta Portugaletekoak. Oian Martínez eta Ibabe Beristain, Trapaga eta Portugaletekoak. Eta Aritz Arrillaga eta Amaia Bolinaga, Bergararrak. Gaur jende pila bat etorri da sarixak emotera eta itxoinin biako. Bueno, eta hoi, Moises Azpiazuren familixakuak bere garaikur berezizia emongo dabe, horretarako Izarne Medina etorri jaku emotera, eta Bergarako bikoteik onena Aritz Arrillaga eta Amaia Bolinaga. Hirugarren sarixa emoten Elena eta Martinek, eta hirugarren sailkatuak Xavier Segura eta Lierni Martiarena, Hernaniarrak. Bueno, eta gaurko honetan, ez dakit Jesus protokolua ondo jarraitzen gabizen, eta izenek emon bidaden diputauak, alkatiak, zuek erabaki, danoga hemen lagunak eta. Bigarren sarixa, Azpeitzia eta Pasai aldera doia, Joni Barguren eta Idoia Besada. Bueno, eta lehenengo sarixa ja garbi dauko. Bizkai aldera doiala, Santurtzi eta Leio aldera, aurrera Lander Campos eta Oize Ormaetxea. Sarixa banatzen, Leire Iruin, Zinegotzixa eta Jesus Elortza alkatia. Eta argazki bat etaratzeko eta amaiera emon baino lehen hau eskertuko notzen Asierri Barguren, Garazi Gurrutxaga, Unai Odriozela eta Maider Arrietari be igotzen basate da txalo bero bat, ebra be primeran indabeta.
Da txapeldu naia badoiaz beraien tokitzetara.